Zergatik ez duzu ekarri kirolako arropa? Denoi ahaztu zaigu. Hori egia da, normalean egiten dugu bi buelta, baina gaur egingo ditugu 3. Venga, ja! Bueno, ya está, jolas, voces. Eta zertara jolasten dugu? Badakit, armi armara! Eta nola jolasten da? Hau jolas bat da baloi gabekoa, eta armi arma izena du, eta estatuko du. Bat gelditzen da, eta armi arma da. Orduan norbaitek esaten du 1, 2 eta 3 eta denak korrikan hasten dira. Bai, eta armi arma besteei harrapatu behar dio. Bai, badakit, eta harrapatzen dienei estatu bezala geratzen du. Jolas hau bukatzen da. Denak amumia bezala gelditzen direnean. Jolastu dena